Koloreen mundua. Koloreen munduan, bakoitzak bere forma dauka. Berdea. Berdea, kolore osasuntsua da. Naturaren kolorea da. Berdea, letzugaren eta belarraren kolorea da. Eta gainera, berdea, umeen mukien kolorea da. Zein kolore divertigarria! Horia. Horia, kolore diziratsua eta irribarretsua da. Oso alaia da. Horia, eguzkiaren kolorea da. Zein kolore beroa! Gainera, goizean gozaltzen ditudan zerealak, horiak dira. Laranja. Laranja oso kolore indartsua da. Mandarinak eta laranjak jaten ditugunean, energiaz betetzen gara. Eta gainera, gure ipuin amaierako kalabazak ere, laranjak dira. Zein kolore gozoa! Marroia. Marroia, udazkeneko kolorea da. Marroia, parkean zikintzen naizenean nire arropetara etortzen da. Eta gainera, badakizu ezer, marroia ume guztien kaketan dago. Zein kolore zikina eta divertigarria. Gorria. Gorria, bihotzaren kolorea da. Gorriak, sentimenduak izugarri bizi ditu. Pertsonak asko maite ditugunean, gorria handitzen da. Eta gainera, marigorringo txikiak ere gorriak dira. Nahi alduzue sekretutxo bat kontatzea? Paiazoaren sudurra ere gorria da. Zein kolore borobila. Zuria eta beltza. Zuria eta beltza beti elkarrekin joaten dira. Ipurditik lotuta daudelako. Eta badakizu ezer, trampatiza marrak dira. Zuria dator, zuria dator. Esaten dugun bakoitzean, bapatean, zuria ezkutatu egiten da eta beltza agertzen da. Itzalean bezala. Zein kolore joztaria. Ai, bi kolore geratzen zaizkigu. Arrosa eta urdina. Arrosa eta urdina oso kolore eskuzabal eta ausartak dira. Eta gainera, beti jolasean egoten dira. Jupi! Baina arrosari pentsatzea eta erabakitzea debekatu zioten. Panpinekin baino etzioten uzten jolasten. Urdinari aldiz, negar egitea eta beldurra izatea debekatu zioten. Eta pilotarekin baino ezin zuen jolastu. Baina badakizu ezer? Arrosari pilotarekin jolastea asko gustatzen zitzaion. Eta urdinari panpinekin jolastea. Orduan, egun batean, beraien jostailuak trukatu egin zituzten. Arrosa pentsatzen hasi zen, eta urdina sentitzen hasi zen. Arrosa, baina zergatik jolasten ari zara pilotarekin? Urdin bihurtuko zara, esan zuen laranjak. Zu arrosa zara, eta panpinekin jolastu behar duzu. Orduan arrosa oso triste jarri zen. Beraz, urdina eskutik heldu, eta elkarrekin ihes egitea erabaki zuten. Horrela, urruti egonda, askatasun osoz, nahi zuten jolasean, jolasten ziren. Arrosari, ideia bat bururatu zitzaion. Urdintxo, beti pozik eta aske bizitzeko, nahaztu egingo gara. Zer iruditzen zaizu? Eta zaz, kolore morea
sortu zen. Morea oso kolore azkarra, bizia, ausarta, sentikorra, divertigarria eta alaiara. Gainera, beldur den bakoitzean, moreak negar egiteko aukera du. Orain, moreak nahi duenera jolas dezake. Inolako oztoporik gabe. Zein kolore polita! Horregaitik morea azke bizitzea erabaki duten pertsona guztietan dago. Zuek morea daukazue? Eta moreak ez zuen inoiz ahaztu urdin eta arrozaren arteko elkartasuna zela. Eta hala zan edo ez pasan, zar dadila kalabazan eta gera dadila martxoaren 8koa egunero aldarrikatzen dutenen plazan. Beste bat arte...